Kontzeptu askoren nasketa bat naizela, baino ez diotuzten ere inolako kontzepturi pixkate modu ertxi batean nire burua definitzen. Orduan, satelite bat esan hori dut. Nik ejango nuke marrazkilaria, artista zonbaitzutan, baina ez artista handiare. Ez da gizean definitu nire burua. Orduan esango nuke argiteknikaria naiz eta punto. Beti oso zaila egiten zait nola definitu, ez? Definizioen, bereziki artearen munduan gabiltzanok edo sorkuntza munduan gabiltzanok, ez dakit, hainbeste esparru jotzen ditugu normalean, ez? Naiz eta batera dedikatu edo bira edo, baina beti beste batzuetaz ere elikatzen gara, ez? Bizitza honetan aukeratu egin beharra dugunez, ba nik lehentasuna literaturari ematen diot, esango nuke dela erosoen sentiarazten nauen alorra eta baita ere ba, gehien ematen didana edo gehien gozarazten nauena. Sorkuntza lehenik bada behar bat, laguntzen dit bereziki munduan gertatzen dena, gertatzen zaidana, inguratzen hauen kaos guzti horri bestelako errealitate batzuk, irtenbide batzuk, galdera batzuk pausatzen, ez? Eta horrek laguntzen dit inguru hori edo gertatzen zaidan hori konprenitzen, ez? Sortzea izan da buruan duzun imaginazio hori baliatzea eta zerbait emaitea munduan. Eta horren bitartez zure ideiak ere aldarrikatzea bertzei. Eta kultura irutzen zait, kontzeptu horrek bere baitan hartzen dituela sormen eta indar asko, baina askotan sormenarenak ez dian indar asko ere bere baitan hartzen ditula. Identitatea bezalako kontzeptu sakon bat, bueno, interes ekonomikoa bezalako realitate bat. Askotan irutzen zait, sormenaren funtsa eta sormenak munduari eragin diezaioken modu on hori kultura bezalako kontzeptu baten baitan, askotan modu honean, baina bestetan modu txarrean ere perbertitu daitekela eta funts hori galdu dezakela. Baina nik kultura ez dut hainbeste lotzen merkatuarekin edo ez behintzat lehenengo definizio batean. Gero uste dut ba, gaur egun bizi dugun era dela eta sistema honen ondorioz ba, ezinbestekoa dela horrekin lotzea mailaren batean. Baina nik uste ba, sorkuntza kulturaren parte dela eta sorkuntzaren bidez egiten dela kultura. Sortzailea bera merkatua zein inguruan duen kulturaren norabidearen baitan bizirautera behartuta dago. Egon daiteken ikuste dut autopertsonal bat bai merkatu eta bai kulturaren funtzionamendu horretan zuk pertsonalki modu batean edo bestean parte hartzeko, baina nik uste dut hein handi batean inguratzen gaituen kulturaren pertzepzio horren baitan ere bizitzera kondenatuta gaudela. Beste gatazka bat hor nik uste baita ere dela ikustea liburuak saltzeko produktu bezala, ez? Eta egin beharrean liburuaren alde ba, arte obra bezala, ez? Eta artefaktua bera arte bezala ulertu, ez? Pentsatu behar duzu zerk salduko duen. Izenburuak izan behar du salgarria, azalak izan behar du salgarria. Ostean, zu bihurtzen zara produktu eta saldu behar duzu zeure burua, zure lana jendeari iritz dakion, ez? Eta hori nik uste dela nahiko inhumanoa eta sorkuntzaren gandik oso urruti dagoen logika batean oinarritutakoa.
sortzen naizen eta sortzen dudan bi esparruak gauza batzuetan oso ezberdinak dira, beste batzuetan oso igualak, ez? Alde batean dago antzerkia oso kolektiboa dela. Antzerkian asteko ja behar duzu norbait, ez? Zu egon zaitezke bakarrik holtza, baina behar duzu norbait begiratzen behintzat, ez? Publikoa dena eta hor ja harreman bat dago, ez? Eta uste dut horrek baduela lanerako enfoke oso interesante bat, ez? Aktoreak badu lan pertsonal bat egin beharra eta intimoa eta norbanakoa, baina gero hori kontrastean jarri behar da lankidekin, ekipoarekin, eta izan behar duzu, surfeatu behar duzu, ez? Oso malgua izan behar zara ere, ba, bakoitza garelako garen modukoak eta bakoitzak ditugulako ere lan egiteko edo lanera iristeko bide oso anitzak, ez? Eta asko ikasten da kolektibitate horretan lanean. Orduan alde batetik dago laguntasuna, ekipoa, elkarlana, baina gero oso baldintza ezberdinetan bizi gara sortzaileok. Oso diferentea dara bebai esparru ezberdinetan eta talde ezberdinekin. Zer askotan bai taldearekin soaz, orduan bai, ni bai sentitzen naz taldeko kide bat bezala, baina responsabilitate batekin, zer talde batekin zoazenan taldea da jendeak ikusten duguena. Orduan zure responsabilitatea da jendeak ikusten duguena, doanez beste pertsona batekin lotuta eta ez zugaz, ez ara zu, ez da Maitane argiak egiten duguena. Da, ez dakize talderen argiak. Orduan, nik egiten du responsabilitate oso handia. Eta horregatik bai askotan, baiezkoa emotea taldetari beti koste izainata asko. Ze, ez dakit ez, azkenan euren irudia da, ez da zurea. Osa, nire baldin bada, pues, oie, ba, nire lana da, eta ez bai atzu gustatu, pues, ja, lo siento. Oso inestablea da gure lan jarduna eta aldiz ez dakigu askotan non enkajatzen dugun, ez? Ba, arlo fiskalean, arlo ekonomikoan, batzutan autonomoa gara, beste batzutan ez, beste batzuentzat lan egiten dugu eta guzti horrek sortzen du egoera bat oso ezberdina eta oso desiguala, ez? Gure artean ere bai. Egia esan, nik sortea daukat permiti diezaiok edalako neure buruari prekario izatea. Gurasoekin bizi naizelako eta ez dudalako hileroko fakturak ordaindu beharrik edo alakorik, baina argi dago frustrantea dela, ez? Nik behintzat guztiz asumituta daukat, inoiz ezin izango dudala sorkuntzatik bizi, beti saiatu beharko naizela topatzen lan bat utziko diana tartea sorkuntzarako, ez? Eta azkenean sortzaileak egin egiten du bere burua baita ere, ez? Eta geratzen bazaizu egunean ordu bete sorkuntzarako behartu behar duzu zeure burua primarioenean izateko sortzaile, ez? Askotan ematen du denbora galtzen ari zarela eta nik uste arazo nagusia hor dela ezin diogula permititu gero euroari eramatea sorkuntza arlezakeen espazio eta tamaina handienera. Jendek pentsatzen duten, bai, normal da, zure zuk maite duzu lan hori, beraz, ez bali ma duzu sufritzen zure lana egiten duzunean, ez da lana. Eta hori da, enetzat gauz importantena da, nola kontsideratzen dugun lana, eta zer da lana hitz hori, eta nola kontsideratzen dugun hori gizartean. Ez bali ma zira lanean aritzen, ez zira pagatia. Eta jendean itzentzat, nik egiten dutena, ez da lana. Beraz ez du merezi
dirua egitea lan horrek. Hori dena berdadesera iki, pentsatzen biziki pena dela gure egiarentzat ere, ikustea euskal ilustratzaileak, euskal autoreak joaitean behitzen nun baita aien lana egiteko, ez baitugu gure egian atxikitzen al, hortaz, ez baitute aien bizia egiten al, bakarrik euskal egian lan eginez. Eta hori aski pena da alere. Justoa da ere bai, Espainia mailan autonomo izateko dagoen kuota, autonomo izateko kuota horren baitan hilabetean 700 euro fakturatzera iriste ez da norbait edo 5.000 euro fakturatzen dituen pertsona batek kondizio igualak izatea. Sorkuntzaren arloan bide luzea dago, ez? Ematen du orain, ez, artistaren estatutua eztabaidatzen ari dela, ez bakarrik Madrileko gobernuan, baizik eta hemen ere Nafarroan egin zen ponentzia bat, ematen du, ez? Ba bueno, pausoak eman nahi hori agian irmoagoak direla, ez? Beste garai batzuetan baino. Baina konplejua da. Baina ez da inzaia, ze baditugu beste eredu batzuk, ez? Ez agian bikainak, ez agian borobilak, baina existitzen da estatu frantseseko intermitentzia, hor baditu ere bere argilunak, baina bada ere, bueno, non begiratu eta non dikarakatu badugu, ez? Pentsatzen dut frantses legeak baditila bere alde onak, baina ez da bat ere ideala. Sinesten dut behar direla gehiago sari eman eta partikulazki gehaztei hasten direnai. Ego Euskal Herrira etorrita, bai Nafarroan eta bai autonomi erkidegoan, egoerak lan baldintzak hobetzeko gauzak egin daitezkela. Ogasun propioak ditugulako, baldintza, zenbait kompetentzietan ere eskua sartu dezakegulako, sortzaileen bizi baldintzak eta lan baldintzak eta egoera hobetzeko. Nik egin nuen autoa berriz aldudera itzultzea ene sortetxera, alokamendurek ez bainoen pagatzen, eta hori gabe Bekatorosak liburua etzen txekula eginen, ez bainoen txekula aski denborarik ukanen, horren egiteko, sos gehiegi behar bainoen eman etxari edo, ez dakit. Beraz, nik hortan sinesten dut bai sariak sortzea, eta orokorrean, hori da gehiago, ez dakit, filosofikoa, berdin, baina orokorrean, debate hori ezagri pixkat gizartean, zaintan berriz definitzen dugun zer diren lan horiek, nola pixka bat jaiten aldugun ikaslei bai, untsa da joaiten antzira arte degetara, egiten aldituzua estudio horiek, zinez pentsatuz gu aur, bai, susen da, lan seriosa da, zenako ez litaike lan seriosa bezala kontsideratu, biztana lan seriosa dela, bertzak bezalakoa. Gure ogibideak hain eszepzionalak dira, zeren kulturaren sistema edo kulturgintzaren sistemak askotan neurtzen da ohiko parametro ekonomiko eta fiskalekin eta ez du behar. Ez? Bestelako ikuspegi bat beharko luke guzti hori analizatzerak orduan eta ikusi beharko genuke bestelako ikuspegi batetik. Baina erakunde publikoetatik at iruditzen zait askotan guk, entzuleok, ikusleok, hau da, kontsumitzaileok ditugun jarrera asko ere ez baian jartzeko modukoak direla. Bada erabakiak hartzen dituzten hoien utzikeri edo interesaren ondorio, baina era berean irutzen zait ere guk hausnarketa bat egin behar dugula kontsumitzaile bezala, eta hor norberak ikusiko du bere pausoan un jarri, bere diruan un jarri zein lagundu, eta nik uste elkarlanean egin behar den gauza badala prekarietate hori ez dakit, biratzeko. Nik
nik bertzelan bat atxikitzen dut txaetxean, preseski ezetzaren emaiteko para daukaiteko. Nik hartzen dituzten lan guziak feministak dira, LGTB izaitearekin ados edo aldarrikatzen. Idei biztana antirasistak, bo, ara, enetzat normalak direnak, baina ez dira beti ala. Ahaldut ezan ez, zenta badut bertzelan bat, eta ez dut bortzaz haien sosa behar bizitzeko. Zure lanakin ez duzula asko konfiantza askorik, igual ez alerako kapaz ikusten lan hori egiteko, eta ez etxezatea. Hori bai indota askotan. Gero gila da, momentu bat zeltzen dala, esaten duzula ez, aurrera inbar duzu, eta kendu zure beldurrak, eta hasi, ez bazara hasten, ez dozu inoiz egingo. Nik pentsatzen biziki importanta dela ere biltzea gure artean, eta ez direnak ere ahlo hortakoak, oinan sosa aipatzea, partikulazki emaztean artean, zenta emaztean zat ono komplikatua gua da guretzat dirua galde egitea, pentsatzen baitugu ez gula merezi. Eta beraz biziki importanta zait, ara biltzea lagunen artean, eta gai hori aipatzea, eta elgar motibatzea, erraiteko mepa ibiztan da galdekin zazu ono gehiago, eta baik zuela elgar motibatzea, eta elgarri ulertarazteko, hori da mundua hola martxan da, eta guk ere merezi dugu ongi pasatzea gure bizia. Zaite gauza batzuk ez direla diruz ordaintzen eta musutruk egin dituan gauza asko gero beste pertsonaren besarkada truk edo aukera bat emango dizut truk izan da. Ordun hor bakoitzak uste neurtu behar dula ze puntutaraino ematen duen bere zerbait eta jaso nahi duen, ez? Baina oso kuriosoa jutzen zain normalean gehien duenari kostatzen zaio zerbait ematen eta netzako horrek neurtzen du zein dagoen hemen emateko pixka bat jasotzeko interes hori gabe, ala sentitzen duelako, eta zein dagoen hemen emateko ba, jaso nahi duelako, ez? Eta nik ere gauza asko egiten ditut herri mugimenduan, elkarteekin, noski kobratu gabe, zeren ez dut ulertzen ere nire kulturgintza eta nire aktibitate sortzailea soilik nire onespen ekonomikoa edo nire baldintza ekonomikoak ontzeko edo orduan oso ezberdina da nire militantzia kulturala hor dago ere bai, ez? Ba, argitaletxeak jasotzen duenaren 12,5% uste dut nire kasuan. Biziki gutxi da, eta argitaletxeak ez dute hain bertze dirurik egiten ere, ez da petxatu behar horiek dutela alimareko gauz bat egiten hortaz, eta biziki estruktura beratxak direla, bat ere, baina hori da errealitatea. Baina egia da nik sari bat jaso nuela eta diru kantitate handi bat jaso nuela liburutik, orduan ba, nire kasua nolabait da salbu espena, baina egia da gero liburuak saltzetik ez dela irabazten. Spotifyek dirua egin du artistekin, klik edo reprodukzio bakoitzeko 0,000000001 ematen dizute. Orduan, bueno, gu bezalako ni minoek ez dugu ezer jasotzen, baina uste dut artista haundiek ere sortzaile musikari edo proiektu pertsonala duen pertsona bezala zuzenekoak direla diru iturri nagusia edo bakarra. Eta horrela dago beti bezala ba, katxetaren afera, guri orain talde dinamika zari naiz, baina historikoki asko kostatu zaigu ezagutu dugun mundua oinarri bezala hartuz gure jardunarengatik dirua eskatzea. Horre irutzen zait badagola autobalorazioan pixkat txiki izatearen erromantizazio moduko bat asko pairatu duguna. Baina, bueno, nik orain proiektu pertsonalean gauzak duin egite aldera katxet bat eskatzen abil. Horren beti zabiz, ilean kontatzen, ia zenbat bolo, ia zenbat ez dakiz inbar duzu zen, minimo kuota hori ordaintzeko,
eta ja hortik aurrera irabazten hasteko. Horren bai da momentu batzuk, nik askotan pentsatzen dut, zakin noiz arte aguanteko da nolan. Zoran egin behar dugu limite bat. Pista, zen irutzen zait, jende askoren talentua ito dezakela. Azkenean bihurtu behar zera ez bakarrik logika ireki eta abesti bat produzitu edo estenatokira igo eta performatzea maite duen pertsona bat, bihurtu behar zera erdi ekonomista, erdi abokatu, PDF editorra kontrolatu behar da, sentitzen zera zure uneko denboraren ehunekoaren 85a benetan maite ez dezun gauza batzuk egiten pasatzen dezula eta 105 hori dara estenatokiaren gainean, ez dena aztu eta ez dakit, benetan barruan daukasun zu hori transmititzeko unea. Dauzkat desenteko kontraesanak gazte etiketarekin batez ere. Emakume bezala, esango nuke sorta izan dudala nire inguruak beti edo gehienetan ikusarazi izan didalako ba, zer zapalkuntza mekanismo dauden emakumeekiko eta horien bueno, kontzientziak azkenean lagundu dit neure buruan ere horren inguruan sortu diren mitoak pixka bat alde batera uzten, ez? Gazte etiketarekin zalantza edo arazo gehiago izan ditut bai sentiarazi zaidalako edo sentitu dalako presio handia gazte irtetzeko plazara. Ematen duela gaztea zarenean permititzen zaizkizula gauza gehiago, ez, eta akats gehiago egitea ja heldua zarenean baino, ez, ze azkenean gaztea zarenean ba promesa bat zara eta tira ba normala da zure lana bikaina edo borobila ez izatea. Horrek alde gure alde dagoen zerbait eman dezake, baina gero ba aldebiko ezpata guztiz, ez, ze horren beste aldea da ez zaituztela serio hartzen gaztea izatearren, ez? Eta zure liga propioa daukazu emakumeekin ere ara gertatzen da, baina agian niri ba emakumeen liga interesatzen zaidan ez beste ezin baino gehiago, ba ez dut hori gutxiagotzat hartzen. Neska bezala, heltzen zarenean, ni antzerkean ibiltzen az askotan, eta heltzen zara estenatokira, eta ja, neska izatearen zu aktorea zara, ez zara teknikaria. Eta oindala ez asko, oindala hilabete bat oran, bai paseiatan, hemendik kanpo, bertako teknikariak nire lankidari izatotzen gauza guztiak. Eta nire lankidari izatotzen, baina hori berari izan bautzezu. Eta berriro berari, eta berriro, esan, esan bere buruan esan sartzen, nigaz hitz egin basura eta ni nintzela teknikaria. Eta bai eguna bukatu zanean, adibidez, pertsona editoriatan soriontzen nire lan agaitik. Eta gera, esan alo, eskerrik asko, baina eukinoan duda bat momentu horretan, de, zer gaitik sorion du dozten nire lan agaitik. Neska bat nazela. Eta eukindo da zene lan talde guztiek euskaldunek izen di orduen, nik normalen euskeraz lan egiten dut, naiz eta argiek hizkuntzarik ez euki. Euskal kultur mundua txikia denez eta alako mundu txiki batek jaten ematea oso gaitza denez, ba, behar dela babes hori boteregunetatik eta instituzioen gandik euskara sortzeko bestela beti izango delako prekarioa. Honetan jarduten dugun guztiok egoera duinetan lan egiteko, baldintza duinetan lan egiteko, erabat errotik aldatu behar da ikuspegia, ez?
ba, nik uste beharko genukela sistema bat permititzen diguna benetan izatea denbora eta energia inbertitzeko gure aisian, eta nahi badugu hor sorkuntza sartu, ba, sartu, eta bestela, ba, ba, siesta egin edo dena delako, ez. Nik eskatuko nioke nire buruari eskatzen dioan bezala zurtziaz jokatzea, entzuleari, kontsumitzaileari, gauzak begiak ondo irekita ikustea, ikustea merkatuan zer den kea eta zer den sugarra. Nire ustekatan orokorrean jendea bai involukretea pizkat gehiago kultura arlo horretan, ez? Danok nahi dugu beti zerbait egotea gure herrian nahi zialdirako, kulturala baldin bada askoz beho beto, baina gero askotan ez da baloratzen hori, ez? Erakunde publiko, gobernu, barra, jefi, ei, esango nieke kostiente izateko jada ez badira dantza, musika, sormena, azkenean gure bizitzan koordenadak ematen dituen indarrak direla eta jendeak behar dituela, mundu gizatiarrago bat sortu nahi badugu behinik behin. Deia litaike kontsideratzea beh mailan bai hegoaldeko artistak eta bai iparraldeko artistak. Kultur eredu edo kultur sistema ideal bat niretzat utopikoa den hori da, ez? Inoiz ez konforme egongo garena, ez? Dagoenarekin esan nahi dut beti egonen da eremu bat konkistatzeko kultur arloan, kulturgintzan, eta beti egongo da nora joan hori, ez? Ze asetuko bagintu kultur eredu bakar batek edo hipotetiko batek non geratuko litzateke sorkuntzarako bulkada, ez? Nahi gabe sarri bihurtu izan ditut nire gabezik zure ardura. Nahi gabe maitasuna mozorotuz fede ilusioak aresti saltzen dut, ezin da hautsi berriz bihotzau. Nahi gabe azalean murru bat dut babes. Jaso nahien unmina eman izu kampu ankalte barru anuna. Gaukoak jakin banu eren egun obe tamalez hemen talkadan neuri gezurrak mina du lorategi etxe horratzak hain dira orain obra ondaki maitatzeko afera zaudezu nire banabil gura eta guda nahi gabe aztu ite naiz besten erruz nire